Bigarren urtez, Aranzadi udalbiltza, Adunako udala eta Foru Aldundia laguntzen dugu udako lantalde hau, Gerra Zibileko, Espainia Gerra Zibileko lubakiak berreskuratzeko aztarrategi honetan, Adunan, eta gure asmoa, iniziatiba hau, ekimen hau laguntzerakoan da memoria historikoa gordetzea, berreskuratzea, eta inoiz ahaztu ez dadila zer gertatu zen hemen, nola demokrazia suntxitu intzuten, nola Euskaldunon askatasun guztiak zapaldu inzituzten 40 urtez berriro ere gertatu ez dadin. Gauza da, hemen 26an, abuztuan, egontzala frente bat, Sasetaren bataioa egon zen hemen, eta izan zen Gipuzkoako beste frente bat elgetakin batea, eta frankistak etorri zian horiatik, Ordizi eta Beasain, hori guztia pasata, Tolosa, eta iritsi zian honea. Eta Saseta zen orduko Eusko Gudarosteko militar bakarrenetako bat edo bazekina, eta beak erabakizun aurre inmartitzaiela mendian. Hirian etzeolako inungo baliabideik eta etzekoatelako zer eginik, ez zian behaiek izatez militarrak. Eta behaiek zeuzkaten baliabide gutxi horiekin, esan zuten, planifikatuko dugun duen trintxera batzuk eta ingo diteu, eta ingo duguna izangoa hemen nolabaiteko esin moduko bat, Donostia aiatu ez daitezen, eta hartara jendea Donostitik Irunea pasa eta aldan neurrin iparraldea pasatzeko, mugaz bestaldea. Orduan hemen izatez Azpeitiko kuarteletik etorri zian honea, eta dago Erniotiken Andoainaino, dena dago trintxeraz josita, eta hemen eutsi zieten hilabete frankistei eta erreketei. Eta eutsi zieten, eta hildako asko ontzian. Herrietan zeuden frankistak, mendian zeuden Eusko Gudarostea, eta testigantza nahiko nabarmena dira. Trintxera daude leku guztiatik, azaltzen zaizkigu kaskilok, balak asko, eta hori, hemen ari gara pixkanaka bilatzen. Daude 18 gazte, orduan saiatu gea, 18 urtetik 30 urte bitartekoak, eta saiatu gara bai parekideak izaten, batzi neska daude, batzi mutil, eta Euskal Herriko 4 herrialdetako gaztea dira. Direna da garbitzen, eta era berean saiatzen aurkitzen zarresto arkeologikoak, garaikoak, eta orduan ari dira saltzen, desente, hori balak, askilloak, argaudoreak, eta horrelako gozak. Handegia, beraientzako udako auzolandegi akademiko batzu bezala dira, eta orduan beraiek goizetan indusketak egiten ari lubakietan, baina gero ere hitzaldiak jasotzen, beraien lanketa ere da hiru herritan adunantzi zubientaztasun testigantza jasotzea, eta gero ere irteerak egiten dituzte asteburuetan eta horrela Gerra Zibilaren inguruko beste zonaldetara, adibidez Elgetara eta horrelako tokitara hango historiak eta ikusteko. 8 gozaltzen dugu, gero etortzen gara ona indusketa egitera, 12 edo bazkari hartzen dugu, eta deskantxo pixkat, jokarioa beti. Eta gero berriro induzten dugu, eta egun hauetan bero asko egiten duenez, herrira jaisten gara. Baita ere hainbat ekitaldi egiten dira, hitzaldiak, egin ditugu txango moduko batzuk, memoria historikoaren gune esanguratsuetara. Eta asko, azkenean denboran tartean oso handi bat, herriarekin batera.